Bueno, Adri, gaurkoan txirrindulari guztiei galdetzen daigea, nola txirrindularitzara iristeko erreferenteak bari izan dituzute, zeintzuk dira zure erreferentek txirrindularitza profesionalean? Nire kasuan, aita izan da bat, aita txirrindulari profesionala izan zen, eta horregatik beti esan digu txirrindularitza asko gustatu zaiola, bere bizitzako parte bat izan dela, eta guri ere animatu digu probatzeko txirrindularitza probatzeko, eta hemen gaude nire nahi eta ni. Pues nire referentziak dire Antonio Caña eta Tadej Pogačar. Bere abiaduria, bere esperientzia, eta Pogačar irabazten dagoz karrerak. Gehixe ematen mengoak igual, ez? Azkenean txikitatik karretera ertzea jote zanean ikuste dituzunak, eta korredore batzuk karreran korritzeko moduan aparte balore batzu transmititu dituenak adidez, ez dakit. Peio Bilbao ezelako korredoriak, ez? Hola, korritzeko eratik gehixen bat Roglic eta Filip esango nantzun. Ez dakit, gehixen bat Peio Bilbao esango nahen, no? Azkenien Gernikarra da bera da orden, ez dakit, apurete ejemplo bat edo segitzeko, nonor. Horietako bat, uste dut Mikel Landa bat izan daitekela, hori dena sortu dena de landismo barberi eta hori dena. Eta gero ere asko gustatzen zait, Egut van Aert. Txikita manun referente gehiena zen hori, Purito egia arranta, ustean izan nola korritzen zuen. Eta gaur egun, Amauri Kapiot, ustatzen zait, puntu gutxi mazizkian tropelan hori Tour de Frantzian, erori zelako, minon hori badu proiektzioa gitzonakin egia arranta, Amauri Kapiot, bai. Kapiot bezala, puntu gutxik lortzea dituz? Bai, igual, nire eredua da, orduan, puntu igual lortzea ditut. Bueno, nire kasun familitik beti etorri izan du bai, txirrindulari zena. Txikitatik hasen izan bizikletan, ingurukoak bizikletan ibiltzen zialako, anaia, aita, lehen guzuke bai, ize bat osabak. Eta hortikan txikitatik hasi eta jarraitzen segide guain arte. Bidez, Van der Poel, Pogačar eta dire korreo desberdinek ez. Beti aurrean, adibidez Pogačar velozistekin lehiatzen da, eta laboralen eta gu referentea Ganzabalez da korredor ona, beti aurrean egoten da eta kapoizade handia dekolako. Van Aert, denako bale joulako, eta kostatzen zailako batzutan irabaztea eta horrek bere graziak ez da gustatzen errez irabazten jendiaztare eta Arene Perez, baita ere, horrek ere kostatzen zaila irabaztea. Txirrindulari profesional gogokona formulo da, Davide Formulo. Eta asko gustatzen zaiz dena emateu, eta beti taldekidei laguntzeko prest dago, eta egia esan asko gustatzen zaiz. Bai, esango nuke igual behida, Euskalduni behida etxin naizela, eta landismoa nola ez, eta gero baita ere peio, esango nuke. Joko olimpikotan ikusi nuen binokuro firazten, eta asko gustatuzean, 2012. Eta gero hortikan aurrera asko, ez dakit, ja retiratu izan, baina hori, asko gustatzen zaidan, eta gero baita Alexei Lutsenko. Eta gero batez ere Igor Anton, ikusi izan nola irutzen lider zijonen Vuelta a Espainian, eta gero nola Santanderren nintzen ikasten urte, beti pasatzen nintzen eroizan tokitikan, Peñakabarga ingurutikan. Eta egunero beretaz goratzen nintzen, eta kanpena eritzoain, baita ere asko gustatzen zait. Lehengo eta behin Mikel Landa, beti hor, eta Egut van Aert uste dut. Ez da, danak. Ni, gustatzen gazta telebistan ikusti, eta danak ikusten dut. Keixen gustatzen gaztana, igual, Peio Bilbao. Zaka Peio? Ez da, ze diferenti ez? Ni beti da nik izan naiz nibalikoa, ze bajadetan ikusgarria zen. Eta gero, amengoak, beti Peio, Landa, eta, Alex Aramuru behait, daukan esprinagatik. Bistan ere referenterik bada dau? Bigam, Thomas, Olimpiak irazitxuna, Burgosekoa, nola ditzea, neozelandesa hori ez da. Daukaten karisma eta landari dagokiona, eta gero Peio erregulartasuna. Etxabila importa asko, ataka bedozen lekutan, danera moldaiken dira, Vuelta Luzia, motza, klasikak, apurrat danerako. Hori beti hemen erasoan, bai karreteran eta bai kanpun. Bat esateatik, adibidez,
kanpena harta, baina gehien bat labur bilduz jarrera borrokalaria erakusten duenak eta beti irabazteaz aparte nola irabazi importantzia ematen jenak. Niko hendik ez dut irabazi, así que ez da erresa ez. Pertsona ez da, umoretsu bat ala iritu zait, eta gehore, guain arte Pogačarrekin lanen ibilian, beti dena eman izan du, eta egia esan beti nivel honen, da egia esan hori gustatzen zait dena ematea besten gatikan, da azkenen beak jasotzea besten garaipena, edo guztua gehatzea beha indako lanagin. Abea bezala lehiatzen zaitzen zea? Saiatu, gero ja horitea iristegean beste gauza baina saiatu beti saiatzega. Bera oso lehiakorra zen, gustatzen zitzaion beti etapak eta hola disputatzea. Gero kontra kronoa ondo ematen zitzaion eta niri ere asko gustatzen zait eta ni uste du beraren gatik hori ere hortikan atera dudala. Adibidez, Van der Poelena eta adibidez, planta handi edekola eta klase gehiegi. Iok egiten duna errepidean, noiz saiatzen zera, zure mailan errepikatzen? Ez da erreza. Azkenean, askotan pelote jarraitzeak nahikoa lan eukitzeu, baina, alda nian aurreak akorri du, baina, ez da erreza izaten. Balori, puritona. Etzela hori. Puriton baloreak Andorrara jutea. Andorrara ez, minean. Etzela hori errenditzen, beti hori. Gaina galtzen zuen hori girua eta gero urrengo guni lasai berez hor. Eta Rogritxo esala, pixkak itxajoa dela, hori ere erreplikatzen zaitzen. Ez, ez gainan beste jausten. Pistakoak karretera normalean gordete debiltzen dira eta nahi gustatzen zait, gordete debil eta gero bukaeran albaut azaldu, así que bai. Urbiltasune esan gonen, azkenen bera joain karre hona izen da Gerniken bizi da, ez da, han beti etxekoak az da bertatik entrenetan, hori. Urbiltasune da disfrute biziketa gainean. Agatxa da, adibidez ez dakit inoiz egin goten edo egin duten, baina, bueno, Bai, gero betianik laundek eta jarraitu izan du herrien da landaz asko itzen du eta dauken karisman gatik ez, eta peio bai gertuko dalako eta adibidez korritzeko modun gatik esango nuke. Saiatzea aurpegia eta ematen haik bezala, baina beste maila baten. Batez ere kanpenaritzoain ausarta da, eta nik uste bere estilo aukela ez. Eta, Igor Anton euskalduna izan da, itzule handi bat iraztetikan oso gertu egon zen, eta, asko gustantzen. Nien naiz behaien antzekoa ez, baina, ni saiatzen naiz gutxienez ausarte izaten, eta gutxienez hortan saiatzen gara. Lasterketa modua, bere valentia, bere garra eta banar, todoterreno bat delako. Eta haiek bezala lehiatzen ahalegintzen zehazuk? Ezin da. Hemen goxirela ez, azkanin, gauk entrenaten dauen biditatik eta holan, eta beste sentimentu bat emotezku. Noren txerrendularitza imitatzen ahalegintzen zara karreretan? Batez be, Roliken kadentzia. Txikitatik Saganen karisma baita, gero, ez dakit, bingegar nola igotzen duen baita gustoko dut. Azkenen hemen nivel asko da, eta gero ikuste dituzun jendea, World Tourrean ikuste dituzun tipoak hemendik ateatzen dira. Eta azkenean pentsatzegu kriston distantzia eta daola, baina hemendik atera dira eta pixkanaka nivel hortara igatu dira. Gehore, profesionalaz aparte azken nere arreba ere erki biltza karreratan da, batzutan ni baino beti biltzea eta azkenen bere nibelea iristen saiatzen ez batzutan. Hombre, azkenen jende, niretzako txirrendolari lehiakorrenak dira beti daudenak hor saiatzen eta ez dutenak bilatzen azkenengo 2 kilometrotara atakea bilatzen, bestela oso ez duzu espektakulik ematen.